Uste dut komunikazioa hizkuntzaren bitartez gauzatzen dela. Eta beraz, espazio komunikatiboa hitz egin behar baldin badugu, hizkuntza hartu behar dugula ardatz. Gure kasuan, euskara izan behar du ardatza. Orduan, pentsatu behar duguna da, espazio komunikatibo hori antolatzeko, nola egin behar dugun, eta ze eragilek hartu beharko luketen parte. Esate baterako, edabideek eurek, baina ez edabide bakarrik, hor ditugu ere hezkuntza sistema eta literatura sistema eta oro har kultur sistema guztiak. Hor egiteko handi badago eta horretan pentsatu behar dugu datozen urteetan berandu baino lehen.